Ez, bai. Bueno, eskerrik asko berriro ona itzultzeagatik eta pres gaude beraz, laugarren eta azken maiinguruari hasiera emateko. Berri txar bat eta berri on bat dauzkat. Berri txarra da, Aner Peritz ezin dela gurekin egon, gaixo oheratu zen atzo eta gaixo esnatu gaur, esperantza zeuzkan, baina azkenean ezin, eta beraz, Idurrek eta Katxalinek olaiak idatuta ingo dute 3. maila inguru hau, eta horrek esan nahi du gero tartetxu bat igual, egon daitekela luzatzeko, eta gero, gure ondorioak ere tartel zabala dago eman da egitarauan, ez dugu hainbeste beharko ondorioak ateratzeko, ze hau digeritzen, liserik eta prozesu bat egin beharko dugu, hemen jasotakoa zertzeko, eta sailean ere, datozen egitasmoak eta irudikatzeko, bai? Baina, az gaitezen, maiinguruarekin eta gero-gorokoak, bai? Beraz, Olaia Garaialdek gidatuko du eta bere esku utziko dut hau, bai? Eskerrik asko. Jarko dituk igual, bai. Eski ezin dut. Bueno, arratsaldeon. Azkeneko, igual hartukut, erosoago izateko. Pixkat orain landuko duguna da, euskara genero ikuspegitik eta lehen ja aipatu ditugu gauza batzuk, ez? Eta berez generoaren, berez oso zabala da gaia, baina eta gaitezke oso luze, baina saiatuko gara zertzelada batzuk ematen, eta horretarako ditugu Idurrez Isabel Larrañaga eta Katxali Miner Perez, ez? Eta aurkeztuko ditut lehenengo Idurre, Beasainen jaioa, 1970an, eta kazetaritzan, antropologian lizentziaduna, kazetaritzan aritu da urte luzez, bereziki Espainiak indarrez itxitako Euskaldunon egunkarian, eta haren segidako berrian. Ondoren irakasle izan da EHUko kazetaritza departamentuan, izan da nire irakaslea, esan beharra dut, da pixka eta raroa holtza partekatzea horrela, baina politare bai, hizkuntz minorizazioaren eta sexu genero sistemaren arteko harremanaz ikertu eta gogoetatu du Lore Agirre Dorronsororekin elkarlanean, eta horren emaitza da, lehen agertu da liburua, baina trikua esnatu da, ez? Eta 2022ko abendutik Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia da. Gero bere ondoan Katxali Miner Perez, kazetaria, idazle eta ekintzaile feminista, egune Llera Kooperatibako kidea da, feminismotik eta LGTBIQ+ begiradatik eraldaketa prozesu eta proiektuak garatzen ditu, eta hainbat liburu argitaratu ditu, eleberriak zein saiakerak. Eta hori, errezago, baina, seguru moldatuko gara guirurun artean. Eta, saio hau izango da pixkat berezia, orain arte egin ditu galderak eta joan dira enen artean erantzuten, baina pixkat hartuko dugu tarte pixka bat zuk Idurre azaltzeko testu inguruan kokatzeko patrikua esnatu da liburua, pare bat galdera ditut, 2 galdera horren bueltan, eta gero ja zabalduko dut eztabaida, ja bion artean eztabaidatzeko eta liburuak zuk azalduko duzu hobeto, ez? Baina azkenean egiten dugu Euskalgintzaren eta feminismoen arteko gurutzaketa eta aliantzak aztertzen ditu, eta hor sortzen ziren 2 galdera. Izan daiteke feminista euskaltzalea izan gabe, eta euskaltzalea feminista izan gabe. Pixkat nahiko nuke kontatzea zuk zerk piztu zizuen horri bueltaka aritzeko beharra. Igual. Bai. Igual, horrela. Gutxa da. Eskerrak. Bai, hola entzuten da edo, bai, bale. Lehenik eta behin arratsaldeon denoi, eskerrik asko, UEUko soziolinguistika talari hau antolatzagatik eta gonbidapena egiteagatik. Eta plazerra, justu hemen egotea, batetik Katxali Minerrekin aspaldiko laguna, eta bestetik Olaiarekin niretzako ere,
Oso pozgarria da, ikasle izandako bat, eta ikasle jaio eta trebe izandako bat, hemen ondoan izatea. Pixka bat galdera, izan ote gaitezken feminista euskaltzale izan gabe eta euskaltzale feminista izan gabe, dudarik gabe erantzuna baiezkoa da. Jende asko ezagutzen dugu feminista dena euskaltzale izan gabe eta jende asko ezagutzen dugu euskaltzale dena feminista izan gabe. Egia da guri galdera hori bere momentuan egin zitzaigula oso iradokitzailea, iruditzen zitzaigulako bai euskaltzaletasuna pentsatzeko eta bai feminismoa pentsatzeko oso leku egokian jartzen gintuela, ezta? Hau da, Lorea eta Bion kasuan, baina esango nuke momentu hartan eta oso momentu zehatz batean sortu zen galdera hau. Uste dut horri erreparatzea ere garrantzitsua dela, ezta? Ze hau sortu zen nolabait 2011an eta karmak utziko behin betiko armak utziko zituela iragarri, eta esango nuke orokorrean abertzaletasunean eta nolabait baita ere euskaltzaletasunean edo euskaltzaletasunaren parte batean sorturiko galdera berrien aurrean, ezta? Esango nuke ordura arte gatazka armatuak Euskal Herriko historia garaikidea gauza era askotara gurutzatu du, guztia gurutzatu du, eta euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua ere bai, edo bai honekiko jarrerak eta ikuspegiak eta zentzuak ere bai, ezta? Orduan, momentu hartan galdera asko sortu ziren gauza askoren inguruan eta dudarik gabe honen inguruan ere bai. Eta gainera, gertatu zen, ordura arte nolabait gatazka armatuak fagozitatzen zituela, ondo ez asko, baina baita ere borroka eta emantzipazio ikuspegi asko. Eta hor, hasi ziren askatzen. Eta eraberean, ez da egia Euskal Herriko fenomenoa bakarrik izan, baizik eta mundu mailan ere olatu batekin zetorren, baina esango nuke feminismoaren goraldiak ere, ziklo politikoaren bukaera hori alde izan zuela. Bestela, fagotizatuta zeudelako, ez bakarrik borroka politikorako bide batzuk, baizik eta auzi politikoak zertziren diagnostikatzeko eta bizitzeko modua ere, ez? Orduan, kontestu horretan sortu zen, etorri lehenagotik edo beste leku batzuetatik ere jaba genuzkan, ez? Hizkuntz minorizazioa eta zapalkuntza matxista, argiro esatearren, ez? Elkarlotzen zuten diskurtsoak, baina esango nuke, momentu horretan Euskal Herrian ongarritutako zoru bat topatu zuela. Eta momentu baten asko hitz egin zen, asko hitz egin genuen, batez ere asko hitz egin genuen, hitz egite hori, konversazio hori eraikitzeko bide bat izan zelako, edo kontzeptuak argitzeko, parekatzeko, eztabaidatzeko, haserratzeko, gauza askotarako, eta gainera interes ikaragarria sortu zuen. Pixka bat, esango nuke, trikua esnatu da, geroxiago, baina kontestu hortan sortzen dela. Konversazio hori nolabait sintetizatu nahian, edo emaitza batera iristeko bokazioz. Oraintxe daude katalanera itzultzen, trikua esnatu da Lasterre egongo da katalanez, eta Loreak eta Biok askotan esan izan dugu, azken urteetan berriro ez genukela hola idatziko trikua esnatu da, ez? Eta gertatu zaigu gauza kurioso bat, eta da berriro irakurtzerakoan, esan degula, igual, gauza batzu behintzat holaxe idatziko genituzke. Hau da, adiskidetu egin geha nolabait esateko. Baina bide honetan, berriro ere gertatu da gauza bat, eta da Euskalgintzak
bai, momentu batean, eukizuen, ez, olako interese izugarri bat zer egin behar da, eta zein dira bideak, eta, ez, nun hartu behar dugu zoru benetan, ez, euskararen normalizazioa eta biziberritzea egiazkoa izan dadin eraldaketa sozialeko prozesu bat, beste, ez, gizarte arnasarekin bat datorrena. Bueno, momentu baten feminismoarena oso presente egon zen, baina badaramatzagu urte batzuk, egin deguna ariketa bat. Eta da, esatea, bueno, ez? Euskaltzaleok espezie moduan, espezie, ez dakit, progresista aurreratu eta jatorra gara. Orduan, feminismoaren hau, jada, gure egina daukagu eta pantailaz pasata geunde bezala, ez? Eta inkluso batzutan, lasta bat balitz bezala, traba bat balitz bezala. Hau da, nik nahiko argi dut nolabaiteko mugimendu erreakzionario bat gure tamainakoa eta, bueno, baina gertatu dela, bai? Baina berriro ari zaigu gertatzen gauza bat. Eta hau nahiko gauza berria da, eta nik azken hilabetetan kokatzen dut eta pozez kokatzen dut. Berriro gai hauek interesa sortzen dutela eta berriro gogoeta hauek eskatzen hasi zaizkigula, bai? Egia da, gaur egungo gizartean esango nuke gauza guztietan zera, ez? Aldaketak gero eta bizkorrago gertatzen dira, gero eta azkarrago zirkulatzen du guztiak, eta uste dut, hau guztiare badela honene adibide, baina esango nuke berriro, bueno, bagato zela, ziuraski beste aldeko euskaltzaletasun erreakzionario hori oso bortitza geri zaigulako momentu batzutan baita, ez? Orduan, bueno, nik pixkate hola kokatuko nuke, guk kontestu orokorra. Galdetu behar nizunez, ez da bai da piztuta dagoen, baina ja erantzun duzu berriz piztu dela, ez? Ez dakit beste leku edo perspektiba batetik, edo... Bueno, a ber, nik hor, bi geruza uste dute komeni dela bere iztea honetan. Bat da, eta hori bai iruditzen zait eztabaidagarria edo eztabaida politikoaren parte, ez? Esate baterako, euskaltzaletasunaren estrategia, euskaltzaletasuna diodanean esan nahi dut nolabait eraldaketa sozial bat eratu nahi duen mugimendu bat, eta ondorioz mugimendu politiko bat, bai? Uste dut hori dela euskaltzaletasuna. Esan nahi, hor, badago eztabaidaren geruza bat da, euskaltzaletasunak zein bide dituen estrategikoenak helburu duen hori lortzeko. Eta hor, egongo dira, begirada desberdinak, ikuspegi desberdinak, eta eztabaida bat. Gaina esango nuke, eztabaida hori ona dela, eta irtenbide oso eta bakarrik ziuraski ez dagoela. Baizik eta hor ere begirada desberdinak behar direla. Baina beste gauza bat da, hizkuntza praktikak eta sexu-genero sistemak ematen digun hau guztia gurutzatzen diren eta elkar baldintzatzen ote duten pentsatzea. Bai? Eta hori bai uste dut, eta pixka bat ja nolabait begirada akademiko batetik, edo zientifikoago batetik, edo soziolinguistika, bai? Zientzia edo jakintza eremu gisa ulertuta, gurutzaketa horri izkin egitea ja ez da iritziaren baitakoa. Baizik eta iruditzen zait, aski frogatuta dagoela, eraikuntza sozialek elkar eragiten dutela behin eta berriro, aski frogatuta dagoela hizkuntza praktikak eta hizkuntza hautuak beti direla boterea bideratzeko, boterea ezartzeko tresnak, esan nahi dute, uste du generoarekin nahiko garbia dela, ez? Adibideak milaka ditugu. Ez dakit hemen
komunikazio ikasketak egin dituzuenik bazaudeten, edo publizitatekoak ez da, baina ahotsaren erabilera zein izan den eta zein izaten den, ez? Produktu bat aurkezteko eta erakargarritasunaren zera horretan jartzeko, emakumea ahotsak erabiltzea adibidez, baina gero ja pasatzen garenean eskaera zehatzera ahots maskulinoak, bai? Zanet, ahotsa nork zer esaten duen, nola esaten duen, horre guztiak eragina daukala, ez dago dudarik. Baina klasea bera ezartzeko tresna potenteetako bat, klasismoa ezartzeko eta klase zapalkuntza ezartzeko tresna garrantzitsuenetako bat hizkuntza da, bai? Hizkuntza maila jasoa zer den eta balio ez duen hizkuntza zer den eta non zer erabili behar den hierarkikoki erabakitzen da eta klasearen arabera erabakitzen da. Momentu honetan Euskal Herrian hortxe bizi-bizian dugun eztabaidetako bat da lan eskaintza publikoena, ezta? Eta hor, nolabait ezkerrean kokatzen diren sektore batzuetatik euskaltzaletasunari behin da berriro leporatzen zaio baztertzailea izatea, kolektibo zaurgarrienen kontraritzea, hizkuntza eskakizun horiek eskatzen direlako, ezta? Baina hemen egiten duten parekatze hori zer administrazioko langileena eta kategorizazioarena eta Madrilen egiten dena emaitza bera da, bai? Hizkuntza erregistro batzuetara iristeko dirua behar delako. Dirua edo berdin da, kapital ekonomikoa, kapital simbolikoa, kapital kulturala, kapitalez hitz egiten ari gara. Eta hizkuntza horretarako tresna da. Lotzen da, dudarik gabe, arrazializazioarekin, bai? Eta ze jende den egokia eta zein ez, bai? Ez da kasualitatea, Espainiako estatuan gertatzen dena. Zenbat telediario entzun ditugu adibidez Kanaria Ruarteetako espainolaren azentuarekin, ez? Hor, ere kanon bat ezartzen da, bai? Andaluzia hijitoak zerrekin, ze azenturekin lotzen diren. Hau guztia gertatzen da hizkuntzaren baitan. Orduan ikustet bi eztabaida desberdin daudela hor. Bat, euskaltzaletasuna eta feminismoa elkarrekin joan behar dute, hori iritziaren eta eztabaida politikoaren mailakoa iruditzen zait, nik argi dut zein den nire bidea, baina badago beste parte bat ezin dena ukatu. Eta txarrena iruditzen zait hori ere ukatu egiten dela askotan. Eta aipatu zu pixkat, eta lehen gainera atera da, ustut, inguru batean baino gehiagotan, baina, eta liburuan agertzen ez, normalizazio jarrerak ez, naturaltzat ditugun eraikuntza horiek, adibidez ez, emakumeak eta pertsona genero disidenteok zaintzaz arduratu behar garela ez, edo euskara etxeko hizkuntza dela eta erdara kalekoa, nik nahiko nuke zuek ja pixkat zabalduz eztabaida biek garatzea, zer den zehazki ez, zer diren normalizazio jarrera horiek, eta noiz hasi zineten zuek eraikuntza horietaz jabetzen. Ze gauza da jakin ez, baina konturatzea. Bueno, atxaldeon, lehenik eta behin, pena hundiz enaiz egone goizean, zeba neukan intentzio, baina ekaina bukaera honetan lanak ere estutu du, hasi que gero gustora entzungo ere pixkat eguna nola jondan. Bigarrenik barkatu pixka justu uritzen naizela, ez berandu uritzen naizelako, ezik eta beste hitzaldi baten sartu naizelako, eta esan dut, ui, sarri, eta digo, pues no me sonaba gure, eta bueno, jarrato ban eramanean, norbaitek esan dit, Katalin, goian zea. Ordo, lehenengo barkamenak esan da, bigarrenik posta hundiz, eta pena hundiz ez dago lan erremen, baina, bueno, azken aldian berekin ere pentsatzen ibili gera gauza asko, orduan, nire hautik batzutan, anerrekin elkarrekin pentsatutako gauzak ere azalduko dira. Aner eta beste hainbat, Miren Artetxe, bueno, ez dakit, honitza legorburu, eta bar, oza, gabiltzala ere bai, elkarrekin pentsatzen, eta oso modu eskuzabalean lekutxo bat egin date, sin ser jo nada de eso, esan nahi dut, ez linguista, ez zer, baina, egin diate. Baina, eta ja arrankatuko eta alderakin, baina are lehenago
post berezia idurrekin egotea maionetan, lehenengo pertsonetako bat esan zidana, bai, zu feminismotik ari zera, baina euskeraz ere pentsatzen ari zera euskararen inguruan, euskalgintzatik, zu izan zinean, eta lehenengoa hitzaldi bat egituratzera animatu ninduzuna, eta ordutik, naiz isildu. Ez da zaila, naiz isiltzea, baina, bueno, orduan oso pozik, eta gonbidapenakin ere oso pozik. Normalizazio eta naturalizazioari lotuta, eta hau adiez, bai, horretik anerrekin asko hitz egindako zerbait, ni denbora guztian gurutzatukoet pixka ere lan eta militantzia jarduna transfeminismo eta LGTB ikuspegitik eta euskalgintzatik, bale? Eta nola niretzako banaezina dira, baina nola etengabean kanpotik banatu araztera edo sailkatzera eramaten hauten. Eta nik egin barreten beti berrirakurketa bat zergaitik kanpotik galdetzen didaten, edo idurre zuri bezala, feminismo eta euskalgintza. LGTB eta euskalgintza, transfeminismo eta euskalgintza, eta nik intrinsikoki batera ulertzen dituan, orduan nire ariketa da ulertza zergaitik jendeak kajoi desberdinetan jartzen ditu oraindik. Gustatu zait esan dezuna erreakzionarismo olatu berri batean gaudela, netzako oso zarra da, baina egia da forma oso konkretuak hartu ditula, bi forma gaienduko lirateke oraintxe bertan euskalgintzaren izenean hainbat diskurso isilarazteko, arrazakeria, zuzenean, alegia nor datoz zein dira gure hizkuntza galtzeko amenazu handienak, eta migrazioarekin lotzea hainbat diskurso, eta LGTB-fobia. Eta hau da bereziki igual landua daukatena, baina anerreko ondo esaten duen bezala, berak bideo bat igotzen bada edo viralizatzen bada bera bertxotan, dauden komentarioak LGTB-fobikoak euskeratz dira, eta esateute gauzak adibidez bertxolaritza bukatu da. Alako gauzak, ez? Orduan, daude alako gauza puru eta reakzionarioak zentzu horretan egozten digutenak, bai pertsona migrantei batetik, baina baita ere LGTBI edo pertsona disidentoi euskararekin edo zer egiten saiatzen gara momentuan, eta ez du izan behar euskara aldatzea, erabiltze hutsarekin, amenazu bat ere bageran, ez? Albina Estartasti jartzea berak esaten duenean euskara mamarratxeatu behar dela, esatea hori euskara purtzea izango dela, ez? Aldiz, euskalki bat, jator bateko hitz bat jartzen bada pixkat modan, ze ederra, ez? Gazteek erabiltze dutela euskalki hori jator eta heterosexualki askotan. Orduan, hau kokatu nahi nuz, janeon pentsatzen, orduan, naturalizazioari lotuta, normalizazioari lotuta, nahi tokatzen zaita asko lanean, demagun eskola batean gaudela, hipotetikoki hitzen goet, baina guraso elkarte batekin, eta denak oso progrea dira, oso euskaltzalea dira, oso ondo iruditzen zaie, bertsolaritza emate hautazko bezala, oso ondo iruditzen zaie, ez dakit, euskaltzaleak izango dira zentzu horretan, eta goazen egotea, eta abar, baina irituko zaie igual azken aldean goazenen, azkeneko urteetan, fortzatu egin dutela tema, ez? LGTB personai gehiagi daudela, ez dakit ezagutze zuen goazen da, telesai hori, umei asko gustatzen zaiena. Eta ni, ez dut asko ikusi, baina aldenago a priori. Lehenengoa oso, ez dut hainbeste inbertitu ikusten, baina bakarrik reakzio horiengatik intuitzen dut, ondo dagoela, ez? Lehenengo temporada izan omentzan oso normatiboa, eta partean giroan, gora etorri omentzian, da hori daude, pertsona razializatua, migranteak, transak, ez dakit, gurpilduna, eta hori ja, gehiegi, ez? Ni nahi nun ere seme alabek ikuste euskerazko gauza bat, baina ez ikustea propaganda guzti hau, ez? Ganetzako adibidea asko gustatzen zaiti gurasoekin lan egiten detenean, ze esaten diot. Ze hori da ideologia bat sartzea edo fortzatzea, ez? Eta zuk zure seme alaba doena delakoa D ereduan inskribatzeko auto egitea zer da? Euskaldunizazio, ideologizazio bat, zuk euskaldun du nahi, ez du munduaren kontra, ez? De hecho, segun zerritan ikastola konkretu batera ematea publikoan euskera juistu da bielako, autu bat da, ez? Ideologizazio bat da, zuk hartu dezu eta esan dezu nik nire umeari euskal balioak, euskara sartu nahi diot munduan dagoen, oantxe egoaldea zaibaren bagean, ezakit, estatu espainolean gaztelaniaren hegemoniaren kontra. Zergaitik iruditzen zaizu guk heterosexualitatea araua den, eta heteroaraua, cis-heteroaraua, araua den mundu honetan, beste eduki realidade gorputz batzuk erakustea, existitzen direla, aukera bat direla. Ze, klaro, pertsona horiei berai izango bazenieke, ez? Baina bakoitzak egin dezala nahi duena. Bakoitzak hitz egin dezala nahi duen hizkuntzan.
Badakigu zer esan nahi duen horrek ez? Gaztelania hitz egiten bukatuko degula. Badakigu zer den liberala izatea diskursotan, badakigu nork politikoki defendatzen duen autu librea, hizkuntza autu librea, ez? Bueno, generoarekin zergaitik gustatzen zaigu hainbeste, zergaitik txokatzen digu hainbeste, zergaitik iruditzen zaigu pasatzen ari gerala. Ez degulako araua ikusten berdin, diglosia ulertzen dugu, ikusten dugu gaztelaniaren, egoaldeazaren naizelako, ikusten dugu gaztelaniaren ez dakit, erabatekotasuna, aukerak, instituzioak, kanalak, eta bar, izugarriak direla, eta horregatik euskeratik borrokatu egin behar degula, inkulkatu egin behar degula, saiatu behar degula, baino zizetero araua eta olakoak ez ditugu ikusten, hori naturala, normala delako. Eta nik uste paralelismo gero eta gehiago erabili behar degula batez ere datozen reakzio horiekin, ez? Ez dut esaten zuen umeek ikusi behar dutenik goazen egunero, eta ez dakiz zer. Baina ez da ere iruditzea, fortzatzen ari gerala zergaitik guri esaten digutenean euskararekin, ez? Inposatu egiten degula, bulertzen dugun perfectamente ez dela horrela, ez? Orduan, nik uste dut nire kasuan, nire kasuan bi gauzak batera jundirala denbora guztian, ez? Ez beti, zen feminismo eta mugimendu feminista erderaz ikasi nun, gaztelania hasita ikasi nun, kontzientziazio bat egon behar izan zan, pixka bat idurreka aipatzen dunaren bezperetan, baina 2010 horren bueltan, nahi dute mundu martxaren bueltan, hausnarketa oso potenteak euki genitulako batez ere euskararen kontuarekin, presentziarekin eta mundu guztiko pertsona zeuden enean errezena gaztelania erabiltzea zelako. Eta hor, ordutik nire baitan batera jundira, eta bai euskalgintzan eta bai besterakotan sujeto aktibo politiko naiz eta jende askori asko kostatuko zaio ni euskalgintzaren sujeto oro ikustea, eta ez gauzatxo hauek ekartzen ditun Katalin hori, ez? Euskera eta feminismoa da LGT bezala. Ez zait importa, hola xe da baina. Nik nerea, bueno, nik ere esango nuke, nigan ere oso batera jundiala, ez? Bi auziak, nolabait esatearren, baina bien arteko lotura identifikatzen nik aitortzen dut kosta egin zitzaidala. Esan nahi dut, nik umetatik daukat oso presente eta askotan esan dut, deserosotasun bat edo pertzepzio bat, baina oso presente, oso argia, neska nitzalako, gaina nire burua oso neska ikusten nuen, alde horretatik senyora bat naiz, Katxalin, gauza batzuk ez zutela normal zirkulatzen, ez? Ez dakit, gelako mutilo bate puzkar bat botatzen zunean parregarria zen, eta niri egiten bazidan, zan zerbait lotxagarria, edo ez neukan aserratzeko eskubiderik, ez? Edo aserrea bortizki adierazteko eskubiderik, nik hola bizinun, ez? Edo parregarria izateko eskubiderik, hankak espero gauza hie disente aldatuko ziala, baita Katxalinen garairako ere ez, baina, oraindik gure preokupazio nagusietako bat 3-4 urtekin jazen gona jazten zizkiguten eta inorkuleroak ez ikustea, ez? Hortik hasita gauza asko ziren arraroak. Orduan, bueno, badakizu zerbait ez dagoela ondo, ez zaizu gustatzen, deserosoa da, baina egia da, garai hartan, izena jartzea gauzei, kosta egiten zala, ez? Ni gogoratzen naiz, 85ean edo, zera aizaneko aldizkari batzuk, elkartruka, bueno, esanet, literatura bera ere, ez, askoz ere, iriz zailagoa zela. Eta hizkuntzarena, bazegon baita ere hor zerbait, eta oso umetatik, bazegon ere kasuan mandatu bat, bai? Euskaraz egin behar nun bai edo bai, eta ez zegoen gaina argitxo bezain gauza simpatikorik, baizik eta zegoen errelato bat, eta zan gure amona zigortu egin zutela, ez? Eta, bueno, horren kontzientzia, eta, ez? Beste momentu deseroso bat. Pixkat,
garaiak eta zenbat markatzen digun ikusteko, ez da? 5 urte edo neuzkala, nire andereño oso maitatua zen, nire gurasoei kezka bat partekatu zien niri buruz, eta zen printzesak marrazten ditula pila bat, ez? Eta orduan hartu ninduten da santziaten ni langile klasekoa nintzela. Eta, bueno, garaiaren zerak, ez? Baina, bueno, ni ideologizatzearen alde beti, umeak edo, ez, elkarrizketa... Ari gera, esan daude ideologizatzen denbora guztian. Bai, elkarrizketa egokiak osatzearen alde. Ze uste dut, adiezen eretzako, momentu horretan, zerbaiten adierazpena eta oso ondo ulertu ez nuen zerbait izan bazen ere, gerora, gauza batzu pentsatzeko zumeak eman zizkidala, ezta? Gaur egun anekdota bat da, baina, bueno, zume batzuk daude. Nire printzesa hori, nire baitako printzesa hori, oraindik haserretu egiten da honekin, baina, bueno, badaukagu, barne elkarrizketa bat. Orduan, deserosotasunak, eta nik uste dut hemen jende askok ez, rekonozituko duela, bakoitzak beretik, ez? Gure gizarte egiturek zenbat ondo ez sorrarazten dizkiguten, baina egia da niri biak elkarrekin batera zijoazela ondo ulertzea eta kokatzea kosta egin zitzaidala. Eta niri ere kosta egiten zitzaidala euskaltzaletasun, edo nik ezagutzen nuen, eta bizi nuen euskaltzaletasun horretan konplizitateak aurkitzea feminismotik. Oda, beste leku batzutan bilatu behar nituen. Egia da, alde horretatik marabillosoa izan zela Euskaldunon egunkarian lan egiten hastea 1981an. Bai? Hor bazegolako nukleo lesbiano bolero bat zoragarria zana, ez? Eta oso librea, oso... eta tensio handiak sortzen zituena momentu hartan Euskaldunon egunkaria bezalako gune hiperiraultzaile, ezkertiar, euskaltzale eta hipermilitantean. Baina horrek, hanbarruan, askotan tensioak sortzen zituen, ez? Bale. Eta liburuan agertzen den beste ideia dondorio bat da hizkuntzaren transmisioan, erabileran, zaintzan, ikasketetan, eta horrela zela, bestela zuzendu, Hirutik 2 emakumeak direla, ez dakit aldatu den, baina azkenean zer nolako eragina daukate sexu genero arauek horretan? Bai, hori da pixka bat, nolabait, ez? Euskaltzaletasuna, euskalgintza bera, nola berritu, gaurkotu, nola kidetu, eraldaketa sozialean lagun izan daitezken gainerako ikuspegiekin eta aztertzerakoan, ikusi genuen gauzetako bat, eta hori egia da datuak direla, eta ez da berria, Iker Amonarrizek hor liburuan jasotzen da, ze urtetan ere aipatu zuen, euskalgintza, sektore moduan, egiten duen eta artikulatuta dagoen sektore moduan aspalditik feminizatuta dagoela. Euskalgintzan aritzen den jendearen artean emakumezkoak direla gehiengoa. Eta hori estrapolatu daiteke gero euskaltzaletasunaren mugimendura. Eta hor adibidez euskaraldiko parte hartzeetan, izen emateetan nahiko nabarmena da emakumezkoen proportzioa handia eta gizonezkoen proportzio txikia. Ziur aski, bestelako jarduera soziopolitikoetan ere begia jarriko bagenu eta alderdi politikoei lotutako politikagintzatik eta sindikatuetatik aparte, esan nahi dut, nolabait, komunitate gintzan, bestelako gizarte ekimenetan eta kultur ekimenetan, ziur aski emakumeen parte hartzea orokorrean handiagoa da gaur egun. Zerrekin lotzen dugu guk hori? Batetik, prestigioa galtzen duten guneetan, jardunetan, egiteetan, hor hartzen dutela lekua emakumeek,
aldi berean gertatzen dela, eremu baten desprestigioa eta feminizatzea. Zerk eragiten duen zer gehiago, bueno, hori ere aztertzeko, ezta? Eta gero, zehazki, euskalgintzaren eta euskaltzaletasunaren kasuan, guk botatzen dugun hipotesietako bat bada, hori kasu honetan bereziki gertatzen dela, ari gara ikusten gainera gaztetxoen artean ere asko erreproduzitzen den zerbait dela. Igual zuzendu jazuzuk, Katjalin gaztetxoekin ari bazarete, baina gu galdetu izan dugunean eta etxekoen bidez hurbilean ikusi dugunean, eskoletan eta euskaraz bizi eta alako taldeak sortzen direnean, gure alabako indela 2 urte esan da, bai, elkartu gara 7 neska eta gehia. Ez? Bai, ez? Bueno. Orduan hori gertatzen da. Guk lotzen dugu, hipotesi bezala botatzen dugu, euskararen normalizazio eta bizi berritzaren gaineko diskursoa etengabe eta behin eta berriz zaintzarekin lotzen delako, bai? Zaindu behar den, altxor, txantxangorri, bai, baina hori, poliki, delikatuki, erakargarria izan, ez molestatu, bai, horrekin lotzen delako. Eta aldiz, mutil heteronormatiboak, eta hori uste dute non esperientzia dela, eta ikusten ari garela, eta gaina arduraz ikusi beharko genituzkela azken boladan gertatzen ari dian gauza batzuk, ba nolabait, borrokarekin, ez borroka gaina esango nuke zentzurik iraultzailean, baina bai borrokatzearekin, lehiarekin, gainartzearekin hor identifikatzen dutela gehiago beren burua, ezta. Egia da, honi, bere ifrentzu ere ikusten diogula, eta da, bueno, alde batetik identifikatzen genuen zaintzaren ideologia horrek, euskarak parte batean daukan zaintzaren ideologia horrek, ba, euskalgintzaren eta euskaltzaletasunaren feminizazio bat eragiten duela, baina era berean ikusten dugu eremu batzuetan lotzen dela bertako izate autentizitate mota batekin. Guk natualtasunaren ideologia, izendatu dugu hor nonbait. Hori ere, pixka bat ikertuta dago, Katjalinek egintzun, lehen aipatu duen eskatu nion zera horretan, horren zera bat, eta adibidez hori herri txiki eta oso euskaldunetan guk jasotzen duguna da, eta Katjalinek lagunduko dit ziuraski horretan, halako herrietan erosoen daudenak mutil heteronormatiboenak diala, ezta? Eta bestelakoek, nolabait esatearren, halako guneetan eroso sentitzeko zailtasunak dituztela. Eta gainera, mutil hoiek beren erosotasunarekin eta beren izatearekin lotzen dutela euskara eta euskara mota bat erabiltzea, ez? Orduan, pixkata aipatzen genuen, nolabait hizkuntz politika despatriarkalizatzaile bat egin behar dela baita ere. Pixka bat, mekanismo haue guztiak identifikatu eta erauzi egin behar direla. Niretzako hori da gauza interesantenetako bat dagona, lotura hori ez, bai gu izan gera eziak euskara altxor bat dala galduko deguna eta zaindu eta kontzeptu horietan denak ezi gera ez, urteetan, da uste oraindik oso indarrean dagoen zerbait dela, eta horrekin lotura inkomparable, automatikoa da ez, feminitateari lotutako zerbait ez. Gehi, aurrei egiten zaiela eta berreta beste. Baina, justo aipatu dezunean alabaren kontuarekin, guk bai ikusten dugu, bestelako hainbat ikerketetan, demagun, LGTBI diagnostiko bat, herri batean, ez dana berariaz, euskarari lotutako ikerketa bat. Guk beti egiten dugu parte bat harreman hori ikusten, ez? LGTBI komunitateak nola bizi duen euskalduntasuna, euskara, erabilera, eta bar. Ez nago ondorio, orain dela
iaz orain ondorio sendoago botatzen ditu aurten baino. Asko aldatzen da, arnasgunea den, Gipuzkoako zezona den, batean, orduan, orantxea igera pixka bat, azkeneko datuak gurutzatzen, ze giro bat egon du da hemen ere, ez? Oso desberdina da, Euskara, ez arnasgune baizik eta rekonozimendu sozial bat daukan toki batean egin ikerketa, edo ez daukanean eta militantziarako espazio denean. Demagun, arrasate, esan nahi dut. Oso desberdina da, arrasate bat edo altzo azpeiti hartzea. Ez, orduan, pixkatari gera nola gurutzatu gauzaiek. Baina, bai daukaguna argi da, gazteengan ere, erabileran ez naiz atrebitzen, baina antolakuntzan, gazteek esaten duten bezala, gays and girls, total dala euskalgintzaren perfila. De hecho, neskak eta gehiak. Baina, totalmente, eta de hecho gu euskalgintza lantzera junginean, talde batekin, gazte talde batekin, akaso, eskatu genienean, zein ez duen interesa, anazaldu zian, neskak eta gehia pare bat, ez? Eta arduan, hasi ginen pixkat horri buruz galdetzen, ez? Eta esaten zuten, baita ere, zala militantzia lasai egiteko leku bat, beste logika batzuk ez zauden leku bat, ez zutela egon behar zeinek, pentsatu zezaketenak, jolastu zezaketenak, zein ingo dugu, ze pankarte ingo dugu, lasai hartu, hitz jokoak egin, eta bar, eta bar. Orduan, beste militantzia eredu bat ere ari da ematen hor, igual berariaz ez bada ere, baduen asko feminismoaren eredutik. Orduan etzako oso interesgarria da hor dagona. Orduan, niri okurritzen zaidana da. Esaten bali badugu romantizaziotik atera nahi degula euskara eta zaindu beharreko eta altxor eta diskurso hortatik. Baina aldi berean, horren ondorioz, oso feminizatu baldin badago erabilera eta defentsa, guazen ematea daukan lekua. Ze, euskararen transmisioan eta zaintzan ibilidian, historikoki ibilidian emakume guztiak, gabiltzanak eta gaur egun militantzian abundatzen diranak, akaso ez dira zaintzen eta transmititzen ari. Akaso hori da resistitzen, borrokatzen, lehen lerroan jartzen, konbatitzen momentu asko deserosoak direnak, eta ez esaten eredu hori hobea delako, ez esaten patriarkalizatu behar degula edo epika eman behar diogula, baina eske bada. Eske gaur egun euskeraz bizi nahi izatea da eguneroko resistentzia lan bat. Eta nik horri genero adierazperarekin adiez pila bat juntatzen dut. Zuk ez badukazu, arautua den genero adierazpen bat, berdintzait, ia daukazulako arrasotuta edo tal, denok gara heterosexuala kontrako esaten dugun arte. Denok gara erdaldunak, euskeraz lehenengo hitza esaten dugun arte. Badakigu biak ala biak, bi arauak hausteak, badaukala talka sozial bat. Nik momentu batean, nire itxuraz, edo nire esanaz, edo nire ahoz, edo nahi dudalako esatea, boiera naizela, edo euskaraz aritzea eta saiatzea eta jarraitzea euskaraz egiten, badakigu talka sozial bat sortuko duela. Eta uste, horri manbartzaiola, daukan lekua, daukan rekonozimendua, eta rekonozimendua den nekezari ere bai. Egunero zure bizitza militantzia bilakatzea. Eta uste, neska eta gai horri, eta dauden beste denei ere bai, eman behar diogula rekonozimendu hori, ez bakarrik altxorra jasotzen ari dira, baizik eta badakigula zer dan, egunero horretan aritzea, eta akaso beste hainbat borroka ideologiko, baina askoz nekezagoa egunero egiten dugun hori, ez? Eta rekonozimendu gutxikoa. Orduan, niretzako nik uste hortik bai doala. Eta azkeneko zatukoet, eta balima dago norbait Euskal Herrian euskarazekoa eipa dezala, baina nik uste torrera ikusten ari gerala belaunaldi aldaketa bat, ez dakit, berpiste bat, ez dakit, diskurso aldaketa bat, eta izan dadila, ez dakit. Horretan, niri harreta hitzen ditez, ze feminizatua dagoen zaipatu zuen, baina aldi berean, igual nion nahi Iruñerriko mintzakide koordinatzen, eta egia da taldeetan daudela emakume pilat, eta niri sortzen zaidan kezka da, olakoetan ari garenean ikasten ez, eta gizon cis-heteroek batez ere, hainbeste hartzen dutenean hitza nola egin, ez? Sasatu jarrea konbatibo bat dagoela ez, baina aldi berean horrelako espazietan nola egin beraiek ez hartzeko. Beraiek daukate, hasteko denbora gehiago, apuntatu alizateko horrelako gauzetara, ardura gutxiago dituzte normalean, naiz eta aldatzen ari den esango nuke, edo espero. Eta... Datuek diote azkeneko... Edo nahiko nuke, igual da metx bat. Jongo gara parke batera, hemendik ateratzen genean, jongo gara deno parke batera esango dugu. Baina bintzat ez nola egin
eukita denbora gutxiago eta gizonek ezartzeko horritza edo ez dakit hitz egin duzuen, eztabaidatu duzuen horren inguruan. Nik horrekin apunte bakar bat egingoet, orain dela ja urte batzu dira eta espero eta aldatu izana, esango diazu baina idur ala denedez. Lehenengo aldiz, loreak esango nuke, kontseiura gonbidatu nindun, orain dela zen beste, hitzaldi bat ematera izuzen feminismo eta euskalgintzaren inguruan, santzian, basiko, denok ulertzeko, eta han daude, euskalgintzari lotuta dauden ordezkari guztiak, eta esaten bali madegu, oinarrietan, asambladetan, transmisioan, zaintzan, emakuma gaudela, han derrepende gizon pila bat zegoen. Eta esan, osea, euskalgintzak ematen digunean postu bat batean dena gizonez betetzen da. Hau haekan, haekak horre balin badago ere, zuzendu nazala, eta badakit lanketa handia egin dela hau konturatu edo biztaratu zenetik, baina haekako irakasleen euneko oso altua, ez dakizten bat ziren datuak egintzenea, baina emakumezkoa ziren, eta arduradunak batean, badakizkigun gauza dira, txiste bat ematen dute, baina hola dira, eta ojala aldatuko balitz hori ez, eta aldatzen jungote da, espero detez, baina denboraren abezela. Bai, gu badaukagu impresio asko aldatu dela, segurazki, gure aiton monetatik, gure gurasoetara, eta ez dakitez, eta ikuste duzu, nire naiz, enago maternando esaten da bezala orain, baina nire inguruan ikusten ditut tipo batzuk egiten gauza batzuk, igual, ikuso gure aitak ez dituztenak egiten, bale. Baina gero datuetara zoaz, eta datuak ez dira lotzen painalak aldatzearekin, datuak denbora librean neurtzen dira. Osa, azkenean, zaintza lanak, kentzen dizkigute, denbora libre orduak. Orduan, denbora libre orduak konputatzen baitu, gizonek jarraitzen dute, EAen behintzat, arrasando. Orduan, mintza praktikara, pues, por supuesto. Enituzke botako, esan nahi, norbaitek egun behar du mintzodromo eta mintza lagunetara, baina igual gai bat jartzea egun batean, hortaz hitz egitea, pues izan daiteke interesgarria. Esan nahi dut, ez? Igual, okurritzen zait. Bai. Egia da, esan nahi dut, aspaldikoa da, ez? Diagnostiko hori euskalgintza feminizatutako eremu bat da, baina egia da, nolabait, irudi publikoan edo lehen lerroan jasotzen den argazkia ez dela hori. Aldatu da. Argazkia denbora gutxian esango nuke asko aldatu dela. Hau da, kontseiluko zuzendaritza azken bi urteetan, mira, kontatuko izuet gauza bat, nik kontseiluko lehenengo zuzendaritzan, lehenengo zuzendaritza gidatu nuenean, behatzi kide, bai, hori da, behatzi kide, gehi kontseilutik koordinatzaile eta idazkari nagusia, 11 lagun. Bai, gaina irati ere antzegoen, irati iziar. Momentu hortan topaguneko ordezkari. Eta gertatu zen aurreneko aldiz kontseiluko zuzendaritza bilera batean emakumeazkoak eta gizonezkoak parekatuta egotea. Eta gaina gertatu zen gauza oso bitxia. Eta nik ez nekien egun hartan ikasi nun, kontseiluko idazkari nagusia bilera gelan esertzen da beti mai buruan, bai? Orduan, ni hemen, eta hola, ez, mai luze bat eta bi aldetan. Ematen zuen 7 novias para 7 hermanos, bai? Jarri zian emakumezko denak alde batean eta gizonezko denak beste aldean, bai, hola. Bueno, parre batzuk egin genitun, baina egia da, 2 urtetan ordutik egon diala aldaketa batzuk eta momentu honetan gutxiengoan daudela gizonezkoak. Baina honek, esan nahi ditu gauza asko. Eta esan nahi du besteak beste azken urteetan euskalgintzako erakunde askotan egon dela gogoeta bat gutxienez, esan ez, zer gertatzen da hemen edo gai honi, auzi honi nola erantzun beharko genioke. Orduan, uste dut urrats bat gertatu dela, baina ez da aski. Esan nahi dut, batzuetan pertsonak eta ordezkariak aldatzen dira, baina egiteko moduak, begiradak hori aldatzeak kostatzen da gehiago. Eta lehen aipatu ditudan euskalgintzaren baitan sumatu ditudan joera erreakzionario horiek,
baita ere identifikatzen ditut halako gertaerekin. Osea, halako gertaerei lotuta, bai? Osea, pixka bat, ze hor, bueno, beste, a ber, hontan ere ez dut uste excepzionala denik euskalgintzan, ikuste badela gizartearen gainerakoaren ispilu gauza gehienetan. Eta beste arloetan ere gertatzen da, argiro ez dira esaten, baina bai, emakume hau jarri dute hor ardura postuan, bain emakumeak saritzen direlako, eta hau dagoelako modan, Eta hor sentitzen da agrabio bat, edo gizonezko askok sentitzen dute agrabio bat, edo ez gaituzte aintzat hartzen, batzuk kanzelazioa sentitzeraino iristen dira, ezta. Bueno, orduan, badauzkagu, halako zerak, eta zoritxarrez uste dut behar baino gutxiago hitz egiten dugula gauza hauetaz. Osea, argiro eta lasai, botatzen dira, eta konspiratzen dira gauzatxoak, eta, baina, bueno, guazen eztabaida politiko bat da hau ere, Eta gero, batetik, honek guztiak, bai sortzen du, halako erreakzio puntu bat, eta gero, lehen aipatu dut, badaude gune batzuk, gure gizartean, pentsatzen dugunak, gune hoien ezaugarri batzuengatik aurreratuagoak gaudela gauza askotan. Bai? Ezkerrari lotutako mugimendu askotan esango nuke gertatzen dela, Gu kritikoa gara, ikuspegi kritiko bat daukagu, gure bulkada eraldatzailea da, eraldatzailea gizarte guztiarekiko, orduan, ja, gure gainetik kentzen ditugu ardura eta autosusmo izan beharko luketenak, Esan nahi dut, baztakize sindikatukoa naizenez, ja nire gainetik entzen dut matxista eta arrazista susmoa. Egiten ditugu olako autodefinizio batzuk, bai, ariketa kontrakoa beharko lukeenean, etengabe, rebisatzen jutea, zer jokabide eta ze barne pentsamendu ditugun, Neri batzuetan, eta batzutan esan behar izaten didate, idurre, razializazioan hor supergaizki kokatzen ari zea, edo zera, normatibitatetik kanpoko genero identifikazioekin, deno behar ditugu, gure, baina iruditzen zait errazegi egiten direla euskaltzaletasunetik, edo, eraldaketa sozialarekin lotutako hainbat eremutatik, kotoiaren proba oso erraz pasatzen diogula gure buruari. Eta, esango nuke, euskalgintzako eta zintzoki esango dut, gizonekin askotan sortzen zaigun arazo handienetako bate hori dela. Eremu zehatz horretan ari direnez lanean, gizon deseraikitzatu ulertzen dutela beren burua, niri beste gauza batzuekin gertatzen zaidan bezala, A ber, orain aldatuko dut pixka bat, bale? Eta da, azkenean beti, edo esatugu Euskara Batuak, zentratuko naiz Euskara Batuan, baina ez daukala genero markarik baina aldi berean badauka eta batez ere familiari lotutako hitzekin azkenean markatu behar dugu, norberaren generoa, bestearena, eta niri galdetu jende askok, eta ez daukat erantzunik, edo oso gutxi ditut, nola ordezkatu hitz horiek eta nahiko nuke jakin bazuen inguruetan zein alternatiba sortzen ari diren edo igual zuk Katjalin jakingo duzu hobeto. Así niri asko galdetu didate. A ber, anekdotak asko esan nahi dut. Ozebi, izebe, olako gauzak gertatzen dira, baina esan hortik arau bat egitera, ez atrebituko hementxe. Uste dut hor jun behar degula pixkat, pauso bat atzerago, sartuko naiz pixkat Itanoaren kontuarekin, bale? Osea, naztuko eta gero iritsiko naiz esan didazun honetara.
porque últimamente pentsatzen naiz gauza bat, eta lagunduko jazue pentsatzen, eta igual hemendik urte betera kontrakoa pentsatzen dut. Hoi dauka pentsatzen egoteak. Baina askotan defendatu izan dugu Euskarak ez duela genero markarik, ez dakit, arrotasun puntu batetik, eta niri uste ematen didala, pentsatzeko beste modu bat bai garatzen da, horregatik kostatzen dugu batzui askotan kastillanoz ondo jartzea artikuluak, eta niri gertatzen zait, eta ja ez bitarrean hitz egin barbali badet, nite digo, ikasten da, trebatzen da, eta barrez. Horrek ez du esan nahi, Euskarak ez duenik genero markarik ez bakarrik aidetasunari lotutako noezeatan, bestela ere hitz egiteko moduetan, eta esaten dugulako alkatesa. Esan nahi dut. Edo erabiltzen ditugulako eta markatzen ditugulako beste modu askotan ere, askotan linguistikoak ez direnak, ez? Baina, orain, bueltan noa, Itanora saltatzen dagunean, ni asko kabreatu naiz azkeneko urteetan, antxe kasualitatez gainera, noka berreskuratzeko lanketa konkretu batzuk egin dianean, herri konkretu batzutan, direla tailerrak, direla hitzaldiak, direla zeatan, akusazioa izatea bapatean bitartasunari gerala indartzen, ez? Noka indartzatik. Hementxe, toka gizonen artean, tranquilamente, haitu dia hitzaiten eta horretzegon indartzerik, edo bai baino guasi geranean hau egiten indartze baten akusazioa dago. Ta nere ustez, eta hor noa lotuko dute aidetasunaren arekin, nere ustez, bazterrok erabiltzen dugunean hizkuntza bat, bere horretan segurazki aldaketa batzuk ematen ari gera. Noka erabiltzen dugunean, bai, ari gera markatzen emakumezko generoa, baina nik hitzaiten balin baden noka, nire lagun marika batekin zerbait gertatzen ari da. Apurtzen ari naiz eta berrerabiltzen ari naiz hizkuntza hori. Orduan, ez indartu nire hizkuntza erabileragatik, genero indartze bat, nik ez bat ez hori gorpuzten, ez hori transmititzen, ez nire edukietan hori hitz egiten. Ulertzen da momentu baten? Esan nahi, berriz ere disidente hoi jartzen zaigu horri guztiari buelta bat emateko beharra. Gu ja ari geranean, beste modu batera, gorpuzten bizitzen, ahotsa markatzen eta eraldatzen gauza batzuk, guk asmatu behar ditugu lege horiek. Asmatzen ditugu, gaztelaniaz ez bitarrean, todes esatearen hori, txiste bat zan orain dela 10 urte, eta gaur egun, askorentzako txiste bat, aberrazio bat, baina beste askorentzako, hola todes esatea ez da beste munduko drama bat, ez? Orduan, euskeraz ere, uste pasako dirala, baina horregatik utzi behar dirala, ere gauza bat, bazterretan edo genero arauak bere horretan betetzen ez ditugun, edo eraitsi nahi ditugun hoiei, utzi erabiltzen hizkuntza, gertatuko dira gauzak. Igual, izebe hasiko gara erabiltzen, eta batean beste jende batek erabiliko du, oraintxe bertan egin behar baino, ez dakit, listado bat hori bera nora heldatu, ez? Artifiziala da, eta akaso ez da guztientzako baliogarria, ez daukagu konsenso bat, eta utzi behar zeguna da, mira, jakesarri behian dagon, baina gauza asko ikasi dizkio dan, eta ez da ironiaz, baina aurreko, ia segondu ginen hitzaldi batean Bilbon, Euskaltzaindian oso elegante geratu zitzaigun, eta berak hitz egiten zuen arau eta sistemaren inguruan, linguistika dagoen kontu bat, ez? Baina gauza bada araua, izan daitekena, ondo kontatu goten, noen dena adrebes izango, demagun gramatika Euskaltzaindia daukan estoa, eta sistema da erabilera, ez? Eta orduan, eraldaketak sistematik etorri daitezke, eta esaten superpolita. Zuk uste zuen gauden deno daukagula akzeso berdina sistema hori eraldatzera? Hau da, guazten balin baga esaten izebe, aizpe, dena delako, uste zu popularizatuko da, onartuko da, edo irituko zaiola jendeari aberrazio bat eta guk ez daukagula eskubidea. Aldiz, txil mafiak esaten balin badu, eta ez da zerbait konta baino, zerbait hartzen balin badu hitz bat, eta erabiltzen badu, erdi euskeraz, erdi gaztereraz, baina funtzionatzen badu ze grazioso, edo, lehen esan detena, euskalki jator bateko gauza bat zabaltzen balin bada, hor bai daukate akzesua edo margena sistema eraldatzeko, guk ez. Orduan, ni lehenango, pentsatu ordez, airetasuna edo nokak edo xoka erabili behar deun edo nola hitzen behar deun, utzi guri sisteman erabiltzen, eraldatzen, plastikotasun bat ematen euskerari, eta aterako dira gauzak. Baina ez daukagun, ez bali madaukagu akzeso hori, ez badau sentitzen euskera gure erara erabiltzeko askatasun zilegitasun edo rekonozimendurik ez dira gertatuko gauzak. Orduan, norbaitek egin dezake liburu estupendo bat jartzen. Genero markatu gabe euskara erabiltzeko gida bat, eta igual erabilgarria da, baina ez badugu erabili, ez badugu sistema hori eraldatu, ez daketain importantean. Eta hau sartzen dut, adibidez,
hain, niri ez dago kidan gauzatekin, baina hain amenazua den batzuentzako migranteen euskara erabilerarekin. Zergaitik ez utzi gertatzen hitz asko fusionatzen gertada dila. Gasteizen gaude. Azkeneko datutako batzuk esate zuen, ume migranteek beraien etxeko hizkuntza, ama hizkuntza, etxeko hizkuntza, honezun bezala, euskara ez zutenek, baina eskolan ikasitakoek, haien artean, euskara hitz egiten zutela. Seguru hor gertatzen ari diala, sisteman arrakala oso interesgarri batzuk. Sortuko dutenak momentu batean, adibidez, Gasteizko erabilera bat. Zergaitik ez, horrek beldurra ematen digu, apurtzen ari dira euskara. Berdina LGTB pertsonekin. Albina, berrintzai dananer, dan Divina Komedia, danel, ona ezuna. Esaten bali badute jazz, esaten bali badute baitz, zerbente, hori ez. Hori ez. Baina gero lololo, bai. Edo, bueno, pikatu naiz pixkat. Orduan, ez daukaten antzun zuzenik, baina azken aldean gertatzen naiz, usteko guri euskara gure egiten. Eta ez da kasualitatea Euskal Herrian orain da hori, honi legorburu ari da ikertzen bere tesian, ikertzen ari da transfeminismoaren baitan daude mugimenduen euskara erabilerak, performatikoki, karteletan eta berta beste ez. Eta esaten du, gaur egun Euskal Herrian dauden, ia transmari biboio mugimendu ia gehienak edo transfeminista gehienak, euskara hutsa funtzionatzen dute. Hau, kriston aldaketa da, eta nien ezain zarra. Esan nahi idurre bezan izarra, baina. Esan nahi, nik ez detela horrela bizi, eta nik orain dela 15 urte militatzen unean gaztelera utxan egiten, LGTBI, feminismoa eta bar. Orduan, asmatuko ditugu. Eta norbaitek ez dago, bida, ni deitzen diate osaba, baina eskez naiz bater osaba. Asmatuko du zerbait, eta ikusiko dugu. Eta kita da, zaten. Igual urren urtean esaten, ez, listado batin berda. Bai, ni guztiz ados Katxalinekin, eta mira, horren adibide bikain bat, ez? Euskararen aholku batzorde berria eratu berri dute, Euskalgintza soziala guztiz kanpo utzita, Bide Nabar esan da, baina sartu dute Asier Bilalibre atletikeko jokalaria, nubait Euskarari egin dizkion ekarpenengatik ulertzen dute zera, ez, azken gabarradaren oiuetan, baina hori ez, Albina Estardaz bat ez dago, ez? Osea, norra hautatzen dan, ez? Berritze horren eredu gisa. Guztiz ados eta gainera, bueno, oso gai interesgarria, senidetasunak eta nola irudikatu hizkuntzan, ez? Gizarte aldaketa edo jendarte aldaketa haue guztiak nola eraman hizkuntzara. Zelen esan dut, hizkuntza da boterea zirkularazteko eta boterea erreproduzitzeko tresna nagusietakoa. Badago, zera soziolinguista britaniar bat, Deborah Cameron asko idatzi duena hizkuntza ideologiari buruz, eta berak esaten du, hizkuntza besteak beste gauza asko esaten ditu, baina hau asko gustatzen zait, ze uste oso ondo adierazten duela, edo adierazten ditula gure jokaera batzuk, eta ez bakarrik euskararena, baizik eta nolabait mendebaldean prestigiotsu izan nahi duen edozein hizkuntza eta hizkuntzalarik egiten dituztenak. Eta da, berak esaten du gutxi gora bera, berrondo esaten asmatzen dudan, baina hizkuntza batek, bere zuzentasunari ematen dion garrantzia eta ardura da gizarte ordenari ematen dion arduraren ordainekoa. Bai? Hau da, hizkuntzari eman nahi zaion zuzentasuna parekatzen da gizartean gizarte ordenatu bati. Bai? Hierarkia bati egiteko modu batzuei. Talde horretatik, nire ustez hor badaukagu adibide bat askoz ere errezagoa litzatekeena libre uztea eta liberatu beharrekoa, eta da pertsonen izen propioena. Bai? Ez? Gaur da eguna, oraindik Euskaltzaindiak ezartzen duena begirada guztiz bitar bat. Bai? Salbuespen batzuekin, baina gainera egin du sekulako ariketa, sekulako aukera geneukan euskaran, eta eske izan dugu urtetan praktikatzeko
bestelako gauza batzuk. Nire gelan umetan bi izaro zeuden, eta bat zan izaro mutila eta bestea izaro neska, eta etzen ezer gertatzen. Bai? Eta hori bizi izan dugu, izen mordo askorekin, konbibentzia hori. Euskaltzaindiak ez zuen pakerik izan, hori guztia arautu eta eredu bitar batera ekarri. 2002an egin zuen, eredu bitarraren ezarrera ja arautu eta, esan nahi dut, gainera arauak dira, neska izen izateko bukatu behar du A edo E bukatzen dian toponimoak neska izenak dira eta I, U, O, I, U edo kontsonante bukatzen dienak mutil. Zergatik? Ez? Zegero, linguistikoki, adibidez hori, zuberotarrak oso haserre daude, adibidez arau horrekin, ze haien gizon izen asko arekin bukatzen dira, ez? Bueno, baina jarri beharra, arautu beharra, bai? Hasi dira gauzatxo batzuk soltatzen, ez? Izen batzuk mistotzat identifikatzen, baina da alderantzizko, ez? Orduan, da, uste dut izen propioenak oso ondo esplikatzen duela, nolabait, eta berriro diot, ez zait iruditzen Euskaltzaindia bereziki batzuetan, eta gainera esango nuke, Espainiar zaletasunetik ala irudikatu nahi izaten dela, zera ez, oraindik oso erakunde kontserbadore eta sotana zale gisa, uste dut hori baino simpleagoa dala gizartearen pareko erakunde bat dala, ezta? Baina, zenbat kostatzen den oraindik hizkuntza beste erabatera ikustea, hizkuntza beste erabatera ikustea, azken finean geure buruak eta jendartea bera beste erabatea ikustea delako, ezta? Eskerrak ezan etorrian, ze nutziko itzaiten. Ongi goaz, bai ez? Bale. Ja, ez da, falta da oso gutxi. 5 minutu? Bale. Bueno, justo honen arira aipatu nahi nuen beste gauza bat da, bueno, azken finean, badaude genero marka gutxiago, askoz gutxiago ez, orduan horrek ere, aukera ematen duen, genero eraikuntza horretatik ies egiteko ez dakit izan daiteke tresna bat, inkluso ez egoteko etengabe azpimarratzen zein den zure genero identitatea edo ez, eta nik ja esatut pertsonalki, baina niri laguntzen dit. Konturatzen naiz espainolezko, edo gazterazko espazioetara jaten naizenean, bazen batetan zuzentzen diren femeninoan, adibidez ni ez binario naizenean, eta horrek ere egiten dirratu guztian. Hor egote aldarrikatzen edo ez esaten mira, naiz nekatzen naiz. Orduan, ea uste duzuen tresna bat dela, eta aldi berean, ze aliantza sortu daitezken ez, uste dut ja aipatu dituzuela batzuk, bai feminismoa eta mugimendu sexo-genero dizidentearen artean, baina beste borroka batzuekin ere bai, ez? Nik, karo, ez da ditzen, pertsonalki ez dakit, igual zuk esan dezakezu hobeto, baina aurrekoan, elkarrizketa bat egiten gainera, ematzean buelta guztiak. Eta horretin nabil pixka bat buelta ematen hori ni ere bai, ez? Pertsona ez bitar batek, erabat esparru eta bizitza euskaldunean sozializatu dena oso heldur arte, esaten zidan, gaztelania bere munduan egon izan balitz, akaso lehenago identifikatuko lukela ez bitarra zela. Eta esaten zidan, klaro, euskarak eman dit, ez zehaztu behar bat, baina munduak zehazten dinduen igual, esan nahi dut, zegoen neska bat nintzen, ez? Jendean begitan, baina aldi beran ez neukan erramientarik esateko ez nintzenik linguistikoa, eta igual gaztelania egongo balitz, edo genero markak egongo balira, errazago eukiko nuke. Esan zian, nik ere ez daukat argi, eta ezingo dugu inoz jakin, ez? Baina, bueno, interesante eritu zitzaidan, askapenerako edo ezmarkarako daukagun hizkuntza batek akaso gostin egiten digula. Hau da. Ez daukagu generorik, baina bitartean genero guztia funtzionatzen. Ez? Makinaria guztia funtzionatzen, baina inor markatu gabe. Eta igual zuk, behar duzunean, autodefinizio, autoafirmazio edo markatze bat, herramienta falta dezu. Eta, bueno, haitu ginen horta izteite, esan zidan, berak azken aldian asko pentsatu duen zerbait dela, ni ere pentsatzen utzi nau, eta ez dakit, ez?
ala dan ez dan, bi esperientzia guztia berdina diran, batzuentzak igual oso askea izan den euskerari esker ez dakite garapen guzti hori, eta beste batzuentzako izan den, ostra, harrapatu arte, eta beraz ez du maporretara junezakin ez, eta maskulinoz hitz egin ziotenean txikia izan da, hor harrapatu zuela, ostra, hemen aukera bat dago, ez? Hemen konfunditu naute, beraz nik beste zerbait irudit, eta bueno, hortik. Orduan edu asko ditut, eta horru zendetze uste pentsatzek daukagula. Bitartean, nik aliantzetan evidentemente sinisten dut, baina zeharle horretasunean askoz gehiago. Alegia, nire lehen lerroan egongo da borroka feminista, transfeminista, transmari biboioa, baina nik ez dut inoiz hori ulertuko espada euskaltzale antiarrazista, ekologista eta bar eta beste, ez? Lehentasunak ulertzen ditut, gurutzatzen gaituen enean landuko ditugunak, baina aliantzetaz baino uste dut borroka guztiak konbar dugula txertatzen, naiz eta zuzenean gugurutzatzen ez gaituzten aldarriak izan, ez? Eta gero elkarlanean aritu, evidentemente, baina gehiago sinisten dute uste dut horretan. Bai, niretzako ere pixkat berdintzu, egia da, topatu dudala, nik uste nuen aurreratuago geundela Euskal Gintzan gauza batzuetan, ez? Eta uste nuen, bueno, pues azken krisi bizipen honetan eta larrialdi bizipen honetan, begirada zabaltze horretan sakonago iritsi ginela. Iruditzen zait, askotan esaten dugula, edo bilatzen dugula laguntza hori besteengandik, baina kosta egiten dela kontrako noranzkoan ematea, edo zabaltzea. Beldur asko daudela oraindik. Beldur horiek, lehen zera, Katxalinek aipatu du, nik ez dakit, bueno, egin du irudikapen bat, igual gero, itzingo dugu, beste momentu baten lasaiago ez, baina pixka bat lanketa batzuk aurreratuago ote dauden, ez? Euskaltzaletasunaren kontzientzia edo, nik esango nuke momentu honetan euskaltzaletasun kontzientzia hori oso apal dagola. Eta borroka gune gisa ikustea, gune politizatu moduan ikustea asko kostatzen dela. Beldur ikaragarriak daude, bai? Eta beldurrak gainera asko operatzen du euskaltzaletasunaren baitan. Eta asko jokatzen du hortik, ez? Ez molestatu, denona izan, bai, seduzitu, egin baina konturatu gabe, ez? Hor. Eta, klaro, horrek zertara eramaten gaitu askotan. Esatea feministei, bai, zuek ere sartu behar dezue, ez? Euskaltzaletasuna. Edo migratu eta arrazializatuei esatera, bai, zuek ere sartu behar dezue, bai? Baina gero kontrako noranzkoan, koste egiten zaigu guk asuntzio politiko hoiek egitea, bai? Eta hori, pixka bat tramposoa eta gainera ez da efektiboa. Baina pixkat politizatzearen beldurretik, ez zait iruditzen, alakoak defendatzen, edo horren aurrean, bai, baina, eske kontsentsuzkoa izan behar du euskarak, ez, eta orduan feminista bada, igual usatuko dia batzuk, eta eskori muturrera, pixkat, eta gero eta garbiago daukat, hau guztia, politizatze ez badugu, jai daukagula. Ja, maituko dugu da azkeneko galdera. Ja, ezta. Baina azkena. Ze gainera mai inguru guztietan atea den galdera bat da, eta da pixkat, gaia oso zabala da, gauza asko atera dira ez, baina zer gustatuko litzaizueken ikertzea gai honen bueltan zuek edo beste norbaiteke ikertzea. Labur, edo, ez da beharrezkoa, igual ze behar identifikatu dituzue. Ez da zuek egiteko. Nik, gainera esan nion, Katxalini, nik beka bat emango nieke. Benetan,
disidentzia hoietan guztietan, zer gertatzen den ikusteko. Eta ikusteko, ze gainera netzako hor badago elementu bat oso importantea dena, eta bada sortu dela atxikimendu bat, ez dakite kontzientea, inkontzientea, baina ze elementuk eragiten duten hor, aldaketa horretan adibidez. Esan nahi dut, hori identifikatzeak, jakiteak gauza horiek zergatik gertatzen dian, akaso arrasto handiak eman diezazkigukete, beste eremu batzuetan zabaltzeko eta gauza berdintxoak gertatu ahal izateko. Bai, nire hortin ninduan, eta justo honin legorburuari dela horrekin, baina bai aldaketa horretan, transfeminismoak euskara ulertzea bai edo bai, ez? Horragon behar duen zerbait bezala, bada justo beste beldur horren kontrako noranzko bat, eta da politizatzea, eta esatea bai, euskara politizatuko dugu, edo ez da bakarrik azalduko txantxangorri marabioso horrekin. Orduan, ez txantxangorriaren kontra ezer, metaforikoki. Hortik, eta nik bai daukat buruan, bain dela 2 urte hasitako bide hortatik aldaketak eman diran honetan, baina bai komunitate desberdinetan, eta uste orduan ezin dela Euskal Herria esatea ez, Euskal Herriak esan beharko genuke eta asko eta euskarak ere bai ez, baina zer gertatu den, ze harreman eduki ditugun pertsona disidenteok eta hortik hasi zen guztia, ez? Euskararekin, zer maitasun, zer gorroto, zer konpentsazio lan egin digun euskaldun izateak edo ez? Zergaitik batzuk disidente izan arren publikotasunera jo dugun euskaratik eta euskal komunitatean egon nahi izan ez, eta militatuz eta egonda, zer ematen digun, horrek zer kentzen digun, hor badago zerbait, ez? Nik guke eieran askotan deitzen diogu konpentsazio lana, eta askotan euskara gurutzatzen du, ez? Galdetzen diogu edo zein LGTBI pertsonari, zerk kentzen dion, marika bat bali, zer kentzen dizu marikoitasuna. Eta da galdera bat, alegia, zure herrian, zer gauza egin dituzu marika da baina, esan dezaten. Marika da baino militantea da, marika baino etxeontakoa da eta fundamentua dauka edo ingenieritza ikasizun. Badaude balio sistema batzuk kentzen dizutena eta denok dakigu uste, disidente guztiok dakigula zer egin degun konpentsatzeko, ez? Nire kasuan, igual pasen itzan konpentsazioz, baina publikoan egotea oso euskaltzale izatea, militante izatea, feminista izan arren beti egotea binkulatuta herri honetan beste leku bat eduki dute mugimendu batzukin. Osea, deno dakigu zer egin dugun, ez? Eta netzak hori oso interesantea da, euskara hor sartzen danean zer gertatzen den, ez? Ze batzuk ies egin diete totalmente, eta ez dira euskaratik pasa ez konpentsazioz, eta batzuetan minez. Eta usteet oso irekita daukat, baina intuizioak gero eta gehiago ematen hau horra, ez? Eta euskarak ze paper jokatu duen, ze uste dut horrek berak gakoak eman alizkigula faltsuki erabiltzen dan euskara eta privilegioa binomio faltsu hori argitzen lagundu aldigula, ez? Euskara eta privilegio, euskara eta burgesia, ikus ezagun zertan funtzionatu den da zertan ez horretan. Orduan, hori da intuizioa. Orduan ez dakit, igual da nik egin, zerbait. Oin, agora batzen ari da, moztu, horretela apurtuko diteta idea. Ez, baina horrekin lotuta, ez? Esate baterako Ipar Euskal Herrian ere, ez? Azken boladan, ez? Mugimendu interesgarririk sortu bada, sexu genero disidentziarekin eta euskararekin uztartuta sortu da, ez? Logika oso bat dago horren atzean, ez? Zentzu horretan adibidez altxalilik egiten duen lan guztia ikaragarria da. Eta, honekin ja maituko dugu, nik eskertzik zuet pila bat hitza hartzeagatik eta entzuteagatik ere bai. Eta orain, nahi bauzue, egin ditzazkezue galderak, laia zabaltzen dugu eztabaida areto osora. Galderarik badago noski.